Eso, danoi, zer modu zaudete, ondo espero, eskerrik asko benetan berriari, aukera, bueno, berriari asko zor diogu kulturgileok eta kulturzaleok eta oraingoan ere zuengana heltzeko aukera polit hau eskertu behar diogu, eta zuek animatzeko, batez be profesional, bueno, hau amaitzean edo oraintxe bertan ja ondorio ekonomikoak pairatzen ari dienei, nire animorik handienak, beteko ditugu aretoak eta antzokiak hau amaitzean eta komertxo txikiari lagundu denon artean egin behar dugu animo benetan. Animo ere zaintzan ari zareten hoi, profesionalei, ospitaletan, eskerrik asko, nagusiak laguntzen ari zaretenok ere, eta etxean gauden guraso guztiei indarra, gure txikitxoen irakasle, hezitzaile, gimnasia, irakasle, monitore, psikologo lanean ari garen hoi, ederra da beraiekin egotea, baino latza gogorra ere, ez haie ikustea etxean sartuta eta geu ere etxean sartuta egotea. Lanera joan behar duzuen hori ere, kontu zibile orain zeuen buruak zaindu, bai errepidean, bai lanean bertan, eta animo benetan, eta bakarrik zaudeten hori horregatik gaude hemen ere zuek animatzeko pixeat, bale? Nire lan berria prestatzen ari nintzen taldearekin, da bueno, honek harrapatu gaitu entxegua moztu india, eta etxean jarraitzen dugu, norbera aldoen moduan da, eta zuentzat joko dute ba hori egin ditugune abesti berri pare bat. Inertzia da lehenengoa. Ciao.
ikusten ditu txaloak. Urrengo kanta zaintzari idatzi diot, zaintza profesionala eta zaintza familian lantzen dugun zaintzari, eta ze gaizki tratatzen gaituen gizarteak, ze gaizki zaintzen gaituen gizarteak, begi zuloetatik. Handi bat guztiontzat, animo eta zaindu.